osasun departamentua gure puntutatik ez du ezta bat aurrera eman. Lehenengo puntu izan zen karrera profesionala nahi duela jarri osasun bidean, horrekin ados gaude. Kontua da, ez duela jarri nahi personal ez dena sanitarioa. Eta guretzako hori da lerro gorri bat ezin duguna utzi pasatzen. Osasunbidean 10.000 langile inguru gara, horietatik nivel A eta B jakorretzen dutela karrera profesional edo okatenak direla 5.000 inguru, eta personal ez dena sanitarioa, 2.000 langile inguru dira, eta guk ez dugu onartuko karrera bat beraiek ez baude honetan sartutak. Bai, atzo ikusi genuen osasun departamentua ez daukala borondatea negoziak eta aurrera emateko. Orduan erabaki genuen zela denbora galtze bat, gu bihar dakagu greba bat egin behar dugu, eta guk orain momentu honetan horretan egin behar dugu indarra. Alik eta jende gehien ateatzea, indar egiteko, eta berlortzen dugun berriro departamentuakin esertzea, eta aurrera ematea gure puntuak.